Kaixo, egun on guztioi, ongi etorri berriz ere San Donato eskolako lau haizetara irratiko aurtengo 3. irratsaio honetara. Gaurkoan, programa oso berezia izango dugu. Ikasturte honetako 3. irratsaio honetarako aukeratu dugun gaia, zoriontasuna da. Zer da zoriontasuna? Zerk egiten gaitu zoriontsu? Galdera hori eta gehiagori erantzuten saiatuko gara gaurko irratsaioan. Beti egin ohi dugun modura, gaurkoan ere minutu gutxi barru eskolako maila guztietako ikasleak aste hauetan prestatzen aritu diren lanak aurkeztuko dizkigute zuzenean. Gainerako irratsaioetan egin ohi dugun moduan, irratsaio honetan ere elkarrizketak, abestiak, mezuak izango ditugu eta adi egotea eskatzen dizuegu. Irratsaioaren amaiera aldera HH lauko ikasleek emozioen inguruko asmakizun lehiaketa bat prestatu digute eta ziur gaude asko ikasi eta gozatuko dugula irratsaio honekin, beraz, adi eta has dadila lau haizetara irratsaioa. Irratsaioari hasiera emateko, zer hobeto eskolako txikienekin hastea baino. HH2 eta HH3ko ikasleak martxa pixka bat jartzera datoz, eta ene kantaken izan zoriontsu abestia abestuko digute. Aupa talde, aurrera! Izan zoriontsu, izan zoriontsu. Izan zoriontsu, izan zoriontsu, musu denei, gero usatu, eta garbitu, gorputza mugitu, musu denei, gero usatu, eta garbitu, gorputza mugitu, izan zoriontsu, izan zoriontsu. Izan zoriontsu, izan zoriontsu. Izan zoriontsu, izan zoriontsu. Izan zoriontsu, izan zoriontsu. Izan zoriontsu. Dena prestatu, beti irribarrezu, hortza garbitu, eta orain jantzi. Dena prestatu, beti irribarrezu. Bizirik nau, dago lan sentitzen naz, topera nau, geurin inork ez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu nahi dut, gaurkoan gogo bateko teta, kale gerdizen ez dut inoren baimenik, bier dantzan hasten nazi.
Primeran egin duzue HH2 eta HH3ko lagunak. Oso ondo abestu duzu eta martxa derra jarri diguzu irratsaioan. Horrela gusta ematen du irratsaioa astea talde. Hau pasuek! HH2 eta HH3ko ikasleak agurtu eta orain LH5ko ikasleen txanda izango da. 5. mailako ikasleek mai inguru berezi bat prestatu dute. Bertan, zoriontasunaren inguruko bizipenak, esperientzia, pentsamenduak partekatu dituzte eta ziur oso interesgarri izango dela. Bera, zuen txanda LH5, aurrera! Ongi etorri Ander, gaur zoriontasunaren inguruan hitz egin eta hausnartuko dugu zurekin. Zer hitzekin definituko zenuke zoriontasuna, eta sinonimo bat bilatu beharko bazenu, zein izango zen? Nik zoriontasuna irrifarre egitearekin eta baita disfrutatzearekin erabiliko nuke. Zure familiako pertsonaren bat zoriontasunari buruzko aholkuren bat eman dizu? Bai, adibidez nire gurasoek betianik esan diate, zoriontasuna gauza txikietan dagoela, adibidez ikastearekin, aiton amonekin disfrutatzearekin, eta baita aitak partioetara joaten naizenean, adibidez bakarrik disfrutatzeko esaten dit, disfrutatuz gero gauzak ongi aterako direlako beti. Konparazio bat egin beharko bazenu, noiz izan zara zoriontasunago, txikitan edo handitan? Bietan esango nuke. Txikitan lagunekin ateratzen eta baita familiarekin denbora igaroz, oso zoriontsu izan naiz, eta orain antzeko ikusten dut nire burua. Lagunekin aterata eta oso pozik nabil. Txikitan zer zen zuretzat zoriontasuna? Ikustekorik dauka hori oraingo zoriontasun kontzeptuarekin? Orain ikusten du txikiak bazaudetela teknologiaren erabilera askorekin, eta uste dut erabili behar duzutela denbora gehiago lagunekin ateratzeko, eta lehen jolasten ginen jolasetara, adibidez polisetako kosetara eta barretara jolasten, eta nik adibidez gogoratzen dut, lehen lagunekin ateratzen nintzela, polikiroldegira joala eta futbolean ibiltzen nintzela, eta oso pozik nemilela. Zoriontasun asko sentitu duzu bizitzan zer? Bai, adibidez gogoratzen dut horrela momenturen bat, eta izan da nik duela 3 urte Zubietan, Real Sociedaden aurka jolastu nuela Errege Kopa, eta irabazi genuela, eta adibidez momentu hori izan zen oso polita eta guztiak irabazi genuenez, oso pozik sentitu ginen, eta hori izango litzateke nire postasun handiena. Zer egiten duzu momentu horietan? Momentu horietan lehen aipatu den bezala oso pozik sentitzen naiz, irrifarretsu eta denbora horretaz gozatzen. Zein aholku emango zenioke zure belaunaldiko pertsona gazteago bati zoriontasunari buruz? Nik esango nioke bizitzako momentu guztiak aprobetxatzea, familiarekin eta lagunekin denbora igarotzea, eta beti aurpegian irrifarre bat ikustea. Eskerrik asko zuen parte hartzeagatik eta historiak partekatzeagatik. Zuen ikuspegiak benetan baliotsuak izan dira. Dizut baietz, bizitzeko falta zaidan denbora,
Ta gaur esadazu baietz, ilusioz jantzita ditut grinak, amets guztiak zurekin. Guretzat izanen da, zeruaren urdina, biok eginen dugu barretan egar, bihotza poz batean, begira nola daukadan, zurekin, zurekin. Ta gaur esadazu baietz, ardo beltz apur batekin. Ze mai inguru interesgarria egin duzuen talde. Eskerrik asko mai inguruan parte hartu duzuen pertsona guztioi. Benetan oso interesgarriak izan direla egin dituzuen ekarpenak. Zorionak eta mila esker guztioi. Zure izena, zure izena, ozena oskako, dut betidanik ta betiko maite zaitut. Mundua erotuta presaka. Lau haizetara hirugarren irratsaio honekin aurrera goaz, eta orain LH hirugarren mailako ikasleen txanda izango da. Hauek, egunerokotasunean dauden ardura, arazo, beldur guztiak alde batera utzi, eta parre egiteko eta ongi pasatzeko txisten bitarteko barreterapia atala prestatu digute. Hau patalde, zuen txanda! Erotuta presaka dabel, presaka dabel. Du berri baten bila betidanik ta betiko maite zaitut. Betidanik ta betiko maite zaitut. Kaixo lagunak, prest zaude eta txistak entzuteko? Meriem izango da Az gaitezen. Meriem izango da lehenengo txistea kontatuko diguna. Zer esaten dio jaguar bat beste jaguar bati? How are you? Ja, ja, ja. Ja, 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 oso ona izan da. Orain Jon urrengo txistea kontatu digu. Zer esaten dio arratoi bat mitraieta bati? Ratatatatatatatata. Ja, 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 primerakoa izan da. Orain Meriem beste bat kontatuko digu. Zer esaten dio semaforo bat beste semaforo bati? Ez begiratu aldatzen nagoela. Ja, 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 ikaragarria, Raionek beste bat kontatuko digu. Zer esaten dio bakero bati bere albari? Jaja! Oso ona, Andonik ere oso ona, ea Andonik zein kontatu digun. Neska bat entxalada egiten zegoen, eta tomate bat atera zitzaion leihotik errepidera, eta kotxe batek zapaldu zuen, eta tomateak esan zuen, keke txup. Hau bai izan da dela ona Jonek beste txistea bat du goran kontatzeko. Nola deitzen da Inglaterrako erreginaren ipurdiko marra? El Corte Inglés. Ze ona, beste bi gehiago kontatuko digu. Zer esaten dio harri bat beste bati, bizitza oso gogorra da. Zergatik dago triste matematikako liburua? Problema asko dituelako. Hau izan da guztia, espero dut txisteak gustatu izan, eskerrik asko guztioi entzutagatik eta barre egiteagatik. Agur!
Txalo bero bat 3. mailako ikaslentzat, haze artistak eginda zaudetenak. Egia da, gaur egun oso garrantzitsua dela umoreari bere lekutxoa egitea, eta bere espazioa ematea. Barreak eta momentu divertigarriek deskonektatzen, hobeto sentitzen, eta askotan sendatu ere egiten dutelako. Beraz lan ona talde, goazen lau haizetara irratsaiarekin jarraitzera. Aurtengo dan itzuli da bizi poza. Emateko musuak eta besarkada. Jarraian, lehen hezkuntzako lehenengo mailako ikasleen txanda izango da. Hauek, beraien familiei bidaltzeko mezu politak prestatu dituzte. Beraz, aurrera lehenengo maila, zuen txanda! Koska bizitza mingainatera biztu bihotza. Eta guazen izozkita. Kaixo, ni Falu naiz. Aitatxo eta amatxo eta ere Fali maite dizuet asko. Agur, maite dizuet asko, agur. Kaixo, nik Aiur naiz. Nareri mezu polin bat bidali nahi nioke eta oso gustora pasatzen naiz narerekin eta beti babestu nahi dio nareri. Kaixo, nik Inar naiz eta mezu polit bat bidali nahi diot nire ama eta aitari. Ama, aita maite dizuet zagatik asko zaintzen didazuelako. Kaixo, ni Noa naiz eta mezu polit bat idatzen nahi diot nire amari eta aitari eta nire aizpei. Asko maite zaituztet besarkada guztiak ematen dituzelako. Agur. Kaixo, ni Eli naiz eta mezu polit bat bidali nahi diot ama eta aitari. Kilimak egiten dizkidalako. Kaixo, nik Ane naiz eta mezu polit bat nahi diot nire amatxo eta aitatxori eta izeari. Ama, aita eta izea. Asko maite zaituzte, asko zaintzen dira zuelako. Aurtengo dan itzuli. Kaixo, ni Oian naiz. Eta mezu polit bat bidali nahi diet ama aita eta nareri. Ama buruketara jolasten duenean nirekin asko gustatzen zait. Etzan ondatzan eguzkitean algarartean. Koska bizitza mingainatera biztu bihotza. Eta guazen izozkita.
Haupa talde, ze mezu polita bidalin dizkiozuen zuen familikoei. Tarte honetan, orain arte egin ez dugun atal ezberdin bat egingo dugu, edo duzue, hobeto esan da. Irratian minutu batzuk utziko ditugu nahi duenak aukera izan dezan norbaiti zerbait polita esateko. Agian bere familiako pertsonaren bati, bere gelako lagunen bati, irakasleren bati, beraz gelatik deitu nahi baduzue eta mezu polit bat partekatu, orain daukazu aukera. Animatu! Hemen gogorarazten dizuet zein den gure telefono zenbakia. 948-6-6-0-0-3. Animatu! Una pregunta tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será? ¿Quién será la felicidad? ¿Cómo será? Ay, ¿cómo será? Kaixo! Kaixo, Ze mailakok zeate? LH bostekoa, Bale, eta zena ezu esan. nik Atisa naiz, eta ama, aita eta osine, zuekin zoriontsu sentitzen naiz. Ze polita, oso ondo. Kaixo, egunon. Kaixo, Kaixo, ze mailakok zeate? LH-zikoak, Bale, eta zerbait nahi dezue kontatu? bai. Esan. Bizitza ez da perfektua, baina bai zoriontsua. Ikoragarria. Oso ondo, eskerrik asko. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será? ¿Quién será la felicidad? ¿Cómo será? Y ¿cómo será? ¿Cómo será la felicidad? Huele a tormenta de verano, seguro, ojos color azul oscuro, seguro, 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 seguro. Pam para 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 para. Pam para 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 para. Hace un par de días la vi por la calle la vi pasar. Hace un par de días la vi por la calle la vi pasar. ¿Dónde irá? Ay, ¿dónde irá? ¿Dónde irá la felicidad? ¿Qué buscará? ¿Y qué buscará? ¿Qué buscará la felicidad? Huele a tormenta de verano, seguro, ojos color azul oscuro, seguro, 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 seguro. Pam para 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 para. Tocas el sistema de batería. Kaixo, egunon, ze mailatatik deitzen dezue? Hirugarren maila, Bale, zer nahi dezu esan? LH-hiru. Mira, anaiak egoteko ongi. Oso ondo, oso polita. Zerbait gehiago nahi dezu esan? Bani, oian naiz LH-hirukoa eta Ibon eta Jonekin batzutan oso seguro sentitzen naiz. Bidaze polita, oso ondo, Jan. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko deitzagatik, agur. Agur. La felicidad, la felicidad, la felicidad, la felicidad, la felicidad, la felicidad.
Zenolako momentu berezia eta polita sortu duzuen zuek, irratsaian partekatu dituzuen mezuak partekatuz. Haupa, onenak zarete, aurrera goaz lau haizetara irratiarekin. Zer moduzo irratsaioa entzule maiteok, gustora altzaudete. Irratsaioaren erdialdera iritsi garaia da, baina lasai, hau ez da bukatu oraindik eta. Hurrengo gonbidatuak LH Lauko ikasleak izango dira. Beraiek zoriontosunarekin lotura duten filmak gomendatuko dizkigute. Zein filmetan zer gertatzen den eta zergatik gomendatzen dituzten azalduz. Beraz, entzun ditzagun, aurrera talde! Bidearekin amestu duzula, berriz esaidazu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bidaiontan galdu nahi duzu. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Orain zoriontasunarekin lotutako filmak gomendatuko dizkizuegu. Filma bakoitzaren izena eta bere azalpena azalduko dizuegu. Prest zaudete, gaitezen. Paddington bi hartz bat da. Bere amonaren 100. urtebetetzerako opari bat egin nahi dio. Azkenean kartzelera joaten da, eta saiatuko da bertatik irtetzen. Filma oso interesgarria da. Animatu zaitezte ikustera. Cars bat filma gomendatuko dizuet. Film hau berrezko bizitza duten eta hirian bizi diren autoen buruzkoa da. Protagonistak lasterketak egiten dituzte. Pelikulan zehar umore puntu bat dago. Ez galdu aukera ikusteko. Monstruos S.A. Zuegik eta Mikek Monstropoliseko izu fabrika bateko langileek. Eskutatu egin behar dute haur bat, eta bere mundura itzuli behar dute. Oso farregarria den pelikula da eta horregatik gomendatzen dizuet ikustea. Kaixo, nik Del Revés bi pelikula gomendatuko dizuet. Riley 11 urteko neskatoaren egokitzapena kontatzen du. San Franciscora bizitzera joan ondoren. Bere buruan dituen emozioak poza, tristura, haserrea, beldurra, antsietatea, nazka, lotxatea, inbidia eta asperdura. Pertsonai ezberdinen bidez ikusteratzen dira. Minions pelikula gomendatu dizkizuet. Pelikula hauek animaziozko komendiak dira, non protagonista pertsonai hori txiki batzuk dira eta haien helburua gizon maltzurrari zerbitzatzea da. Bueno, horiek izan dira gaurko film gomendioak zoriontasunarekin lotuta. Espero dut inspirazioa ematea eta barre pixka bat ere aurkitzea. Egin dezagun ulertuko nauzu. Ederra dela hemen esnatzea, ez dezagun ahaztu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bidaiontan galdu. Lan bikaina ekipo, zenbat informazio zenuten kontatzeko eta zeinen ongi azaldu dezuen dena. Segurona bate baino gehiagok apuntatu dituela zuek aipatutako pelikulak datozen egunetan ikusteko. Aupa zuek! So
Irratsaiaren amaierara iristen ari garaia da, pixkanaka, baina orain HH bosteko ikasleen txanda izango da. Beraiek, azken aste hauetan, zoriontasunarekin loturiko lanak prestatzen aritu dira, gaur gurekin irratsaian partekatu ahal izateko. Irrikitan gaude prestatu duzuen entzuteko, beraz, aurrera talde, zuen txanda! Iri, zeruan irrian zeruan dantzan, zoriontasuna. Emozioak gure atzean, garrantzitsua da. Tristura lasaitasuna, azerrea beldurra eta mantemina, denak naztuta zoramena, ez da txegina hori bereiztea, bakoitzak bere ontziak guztiak, baliogarriak, gure bizi honetan. Ezagurtu, ordenatu, baita kudeatu, guztiak sentitu, orduan bai, zoriontasuna, orduan bai, zoriontasuna, zeruan irrian zoruan dantzan, zoriontasuna, emozioak gure atzean, garrantzitsua da. Ze polita egin duzuen talde, artista batzuk eginda zaudete, txalo beroa zuentzat. HH bosteko ikasleak agurtu eta HH lauko ikaslei emango diegu ongietorria. Irratsaiotik asko gustatzen zaizuen, lehiaketaren atalari sarrera emateko. Irrati entzule guztiok, eskolan, etxean, prest altzaudete? Belarriak prest aldituzu, Baietz espero dut, HH lauko ikasleek prestatutako emozioen inguruko lehiaketa astera doa eta. Gogoratu lehiaketan parte hartzeko telefono zenbakia honakoa dela. 944-56-0003. Ondo apuntatu zenbakia. 944-56-0003. Animatu parte hartzera! Itxaroten ari gera, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri baton bat, zuek ez aspertzeko. Gurasoen besarkada goizean, lagunekin
aspertzeko arratsalde honetan, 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 honetan. Laupa bost akorde jota, gitar zardonekin, dantzatzeko doinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrilla, izerdi batzetan, nahiko izango dira arratsalde honetan, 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 honetan. Taupadetan dut bihotza, diruak galtzetan, dantzaiteko gogoa daramat zainetan. Gitar bibolin doinuak, jarraituz badaukat, divertitzeko gai. Kaixo egunon. Kaixo. Badakizu erantzuna? Bai. Esan. Zoriontasuna. Ondo! Goiz, Lainotu eta iluna, goiber dago gaurko eguna. Zutian malkoen doinua, zer duzu nire txuna? Goiadatzean, bidezidoriunak ekaitzen egunak ezagutu ditugu biok batera. Emaidazu gordeta duzun eskua, jada osto lehorrak erori dira. Emaidazu gordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin, kasendatuko ditugu zauriak gauean gure kantonekin. Une batzutan euria beharrezkoa da, behin betiko garbitzeko zauriak. Une batzutan harima ustu behar da, eraikitzeko bizitza berriak. Ta uraina da gure aukera onena, atera bitxupito taltxato irera. Ta uraina da gure aukera onena, dantzatu dezagun gau osoa batera. Emaidazu gordeta duzun eskua, jada osto lehorrak erori dira. Emaidazu gordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin. Kaixo egunon, ze maiatatik deitzezu, Kaixo. Kaixo, ze maiakok zeate? LH bostekoak. A ber, esan erantzuna. Tristura. Bai, zorionak! Duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin. Kasendatuko ditugu zauriak gauean gure kantonekin. Atzean gelditu dira malko guztiak, gure konkista iritsi. lagunen Itxituziekin tamba, jostailua lurrera botatzean tamba,
Sumendira, garrasika, zamba. Malko guztiak gure konkista iritsi da. Geldi ezinak gara orain biak gaur gauean. Ta uraina da gure aukera onena, atera bitxupito taltxatu airera. Ta uraina da gure aukera onena, dantzatu dezagun gau osoa batera. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin. Kaixo, ze maiatatik deitzen duzue? Asarrea. Asarrea, bai? 3. maila. Bai, zorionak 3. maila. Dantzatu dezagun gau osoa batera, konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin, da sendatuko ditugu zauriak gauean gure kantonekin, konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin, da sendatuko ditugu zauriak gauean gure kantonekin. Zeinen ongi azaldu dituzuen asmakizunak talde. Eta zorionak emaitzak asmatu dituzuen guztioi ere. Oso lan politak egin duzu eta divertigarria izan da. Goazen irratsaioarekin jarraitzera. Pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude igeri egin, pozik bazaude igeri egin, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude igeri egin. Orain, LH bigarren mailako ikasleen txanda izango da. Hauek zoriontsu izateko edota zoriontasuna lortzeko iragarki batzuk asmatu dituzte. Makinak, robotak, zapatillak salduz. Ea zer kontatzen diguten. Aupa talde, zuen txanda! Pozik bazaude mugiburua, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude jira buelta eman. Kaixo sukaldari txikiak, gaur erakutsiko dizugue zoriontasunaren errezeta sekreta prest, lehenengo bigoilada barre haundi, bigarren zure lagunekin elkartu eta ilekin jolastu. Eta azkenetik 3. besarkada handi bat nahastu dena eta magia zoriontasuna prest, zoriontasunaren errezeta sekretua partekatu eta pozik bizi. Zoriontasun makina. Kaixo lagunak, gaur gure asmakizun berria aurkeztera. Gatoz gure asmakizun berri zoriontasun makina da. Eta zer egiten du makinak horrek? Oso erraza da, begira sakatu botoia. Klik, lehenengo oparia irribarre handi bat. Sakatu beliz botoia. Klik, bigarren oparia lagunekin jolasteko jolas pilo bat. Eta sakatu azken aldiz botoia. Klik, eta azken oparia besarkada handi eta magiko bat. Ikusten ze makina ona ez itxaron eta probatu. Zoriontasun makina gaur bertan. Tin, tin, tin! Adi, hemen dator gure supermakina. Zu zerbait eskatzen badiozu, egin edo eraman edo prestatuko dizu. Adibidez, sortuko dirazu Ferrari gorri bat? Bai, wow, eta hemen nago, Ferrarian. Eta janaria prestatuko dizu, eta orain garantzitsuena. Eskolako lanak egingo dizkizu. Wow, edo zer
gauza. Hemen gure dendan eskuragarri. Gure denda Aitason deitzen da. Orain 500 eurotan bakarrik. Eta deitu 380-001-942. Animatu! Tan, kaixo, hau Natura kanala da, eta gaur botatzen dugun kanala zuhaitz magiko bati buruzkoa da, adibidez Ferrari bat eskatzerakoan ematen dizu eta askoz gauza gehiago, titiri. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude gira buelta eman. Pozik bazaude oiu egizu, pozik bazaude oiu egizu, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude oiu egizu, Ze atal polita eta interesgarria sortu dituzuen iragarkiak talde. Eta ze ona izango zen zuek azaldu dizkigu zuen objetua benetan erosteko aukera izango bagenu. Zorionak, lan bikaina talde! Itxitut begiak ta ez esan, inora ez banoan. Bueno, eta ikasturte honetako 3. irratsaioarekin amaitzeko, LH6 mailako ikaslek mindfulness saio bat prestatu digute. Egunerokoan ditugun estres eta urduritasunak alde batera utzi, eta pixka bat lasaitu eta relaxatzeko. Beraz, entzunea zer kontatzen diguten. Aurrera talde! Mindfulness edo arreta osoa. Batzuetan arreta kontzientea deitua. Orain aldian, gertatzen ari denari nahi eta arreta jartzean datzan prozesu psikologikoa edo egoera mentala da. Teknika honen gakoa une bakoitzeko bizipenak, pentsamenduak, emozioak eta gorputzeko sensazioak. Epaitu gabe eta onarpenarekin behatzea da. Mindfulnessaren ezaugarri nagusiak. Mindfulnessa ez da soilik erlaxatzea. Jarrera zehatz bat lantzea da, honako printzipioetan oinarritua. Orainean zentratu, arreta hemen eta orain dago. Dagoenari ematen zaio, iraganeko oroitzapenetan edo etorkizuneko kezketan galdu gabe. Epaitu gabe behatu. Gertatzen den bezala onartzen da. On edo txar bezala etiketatu gabe. Hasi berriaren adimena. Gauzak lehen aldiz ikusiko bagenitu bezala behatzea. Aurre iritzirik gabe eta jakin minez. Onarpena. Egoerak aldatzen saiatu beharrean gertatzen ari dena onartzen eta joaten uztea. Onura nagusiak. Zientifikoki frogatu da mindfulnessak hainbat hobekuntza dakartzala osasunean eta ongizatean. Estresa eta antsietatea murriztea. Gorputzaren erantzun automatikoak kudeatzen laguntzen du. Arreta eta kontzentrazioa hobetzea. Arretaren muskuloa entrenatzen du. Eguneroko zereginetan fokua mantentzeko. Emozioen kudaketa. Emozioak modu orekatuagoan erregulatzen eta impultsibitatea gutxitzen laguntzen du. Ongizate orokorra. Bizi kalitatea, loaren kalitatea eta norberaren buruarekiko harremana hobetzen ditu.
Hasi edo bukatzeko mindfulnesseko jarduera bat egingo dugu. Bizkarra aulkian zuzen jarri. Oinak lurrean eta eskuak izteren gainean. Estatu bat bezala geratu behar duzue. Begiak itxita edo lurreko puntu bati begira. Isiltasun osoa segundo batzuetan. Isiltasun osoa segundo batzuetan. Gidatu itzazu. Hartu airea sudurretik 3 segundotan. Sabela puxika bat bezala puztuz. Eutsi aireari segundo batez eta bota poliki ahotik. Puxika hustu balitz bezala. Hartu airea sudurretik. Eutsi aireari eta bota poliki ahotik. Hartu airea sudurretik. Eutsi aireari eta bota poliki ahotik. Hartu airea sudurretik. Eutsi aireari eta bota poliki ahotik. Begiak itxi. Gelan edo gelatik kanpo entzuten dituzuen 3 soinu desberdin identifikatzeko. Ez duzu esan behar, zuen kolkorako identifikatu baizik. Eskuak elkartu lore begi bat osatuz. Hartu airea eta lorea zabaldu atzak irekiz. Bota airea eta lorea itxi atzak bilduz. Erreparatu atzen mugimenduari eta ukituaren sentsazioari. Hartu airea eta atzak ireki. Bota airea eta atzak bildu. Hartu airea eta atzak ireki. Bota airea eta atzak bildu. Hartu airea eta atzak ireki. Bota airea eta atzak bildu. Poliki begiak ireki eta gorputza luzatu. Besoak gora, lepoa mugitu. Bukatzeko bakoitzak bere kolkorako hitz pozgarri bat pentsatuko duzue, gaurko egunerako. Agur! Itxitut begiak ta irentsi dut malkoa. Itxitut begiak ta ez esan inora ez banoa. Ze artista 6. maila, ze lasai gelditu gan hemen irratsaioan. Oso gustora egon gara eta oso erabilgarri izan daiteke hau gure egunerokotasunean egiteko tartetxo bat hartuko bagenu egunero. Buruak eta gorputzak deskantsatu eta berriz indarra ardezan. Zorionak egindako lanagatik, talde. Begiak ta irentsi dut malkoa.
ditut begiak eta ez esan inora ez banoa. Zer nondik etorriko zare, oraindik ez dakiten arren, nire jo. Eta orain bai entzule maiteok, 6. mailako ikasleek burututako mindfulness saioa eta gero, lasai bukatu behar genuen irratsaioa. Baina gaurkoan korrika bukatuko dugu. Irratsaioa amaitzeko gogorarazi nahi dizuegu datorren martxoaren 23an, astelenean, korrika ofiziala etxarritik pasako dela eguerdi aldera. Dakizuenez, korrika 2 urtez behin egiten den lasterketa erraldoia da, Euskal Herri osoa zeharkatzen duena euskararen alde, eta gure hizkuntzaren garrantziaz kontzientziatzea helburu duena. Gure eskolan ordea, astelehen goizean bertan ospatuko dugu gure korrika txikia, eta klase guztiek parte hartuko duzue bertan. Beraz, animatzen zaituztegu denok parte hartzera, bai eskolako korrika txikian, eta baita arratsaldeko korrika ofizialean ere. Prestatu petoak, lotu zapatillak, eta etorri korrika egitera euskararen alde. Denon artean, euskarak aurrera jarrai dezan. Besterik gabe, eskerrik asko entzuleok irratsaio entzuteatik. Eta hurrengora arte, aio! Santa Grazitikan zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara. Sordin baten azken kanta itoizko kaletan. Gu ere euskara gara! Maixux eta Ramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranoaren egaldia lumadi berriaz. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, Dahlatik gazara, hor da gure gogoa. Ezerraldeko aeka saretuz lurra. Hartzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranoaren egaldia lumadi berriaz. Lau buru bat gato batean baino euskara gara. Ilargilik gabe marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranoaren egaldia lumadi berriaz. Irrintzi zarbata hogaztetan. Irratia.